Kaixo guztioi, ongi etorri Kiba egunera. Gaur, Kiba eguna ospatuko dugu. Eta egitarau berezi batekin gatoz horretarako. Beraz, hemendik aurrera, Zurriola ikastola, Kiba ikastola izango da. Eta esango dezu eta zer da Kiba ikastola bat izatea? Giro atseginean bizi den ikastola bat izatea eta horretarako jarrera desegokiak albo batera utziko ditugu. Guztion artean lortuko dugu ikaskide bakoitza ikastolara pozik eta lasai etortzea. Besteak errespetuz tratatuko ditugu. Norbaitek laguntza behar duenean laguntza eskainiko diogu eta laguntza emango diogu. Eta ez dugu inor baztertuko. Eta nola? Orain arte ere saiatu gea horretan. Kiba ikastola izateak programa zehatz bati jarraitzeko aukera ematen digu. Alde batetik 15ean behin tutoretza saioetan Kiba jarduerak egiteko aukera edukiko dugu, bakarkako dinamikak, taldeko hausnarketak, roleplayinak, online jarduera desberdinak, eta pixkana tresna desberdinak eskuratuko ditugu. Egoerei aurre egiteko. Eta bestalde, jazarpen egoera bat ematen denean, Kiba taldea sortuta. Kiba taldean, irakasle desberdinak eta orientatzaileak hartzen dute parte. Eta ikasle, irakasle, hemengo langile eta gurasoen elkarlanaren bitartez, jazarpen egoerak moztu eta jazarpen egoerei irtenbidea emateko aukera emango digu. Jazarpena jasotzen dutenek laguntza beharko dute, eta jazarleek ere bai. Eta horretan ibiliko gea, pixkana, bakoitzak daukagun papera eta daukagun rola ikusten, ikasten eta estrategi desberdinak ateratzen egoerak aldatzeko. Jazarpena emateari uzteko. Errespetuaren betaurrekoak jantziko ditugu, guztiak izan gaitezen ongi tratatuak. Eta betaurreko horiei esker, ez dugu inor baztertuko, laguntza behar duenari laguntza emango diogu, norbait jazartua denean laguntza eskatuko dugu inguruko helduei, guraso, irakasle, langile, edozein helduri laguntza eskatuko diogu, eta norbait jazartua denean, jazartzaileari ez diogu jarraituko. Ez dugu berarekin farra egingo, ez dugu berarekin jazartzen jarraituko. Zurriola ikastola familia handi bat gara. Ikasle, irakasle, langile eta familiz osaturikoa. Eta etxean bezala, zuetako bakoitza, guretako bakoitza ikastolara pozik eta lasai etortzea nahi dugu. Beraz, ongi etorri, Kiba ikastolara. Egun ona izan!